Bueno, arratsaldeon da ongi etorri gaurko udalozoaren ohiko bilkura eta gaurko lanzerrendikin hasite, lehenengo puntun daukeu aurreko bilkurako aktaren onespena hala badagokio. Bi aldu zeitzute bai akta idatzixe, laburpen bat jasotzeuna eta baite audioaktie, eta da uztailak 30-ko aktie. Ez dakit, danok, Janira Astigarraga falta zan, bestela beste dano gonden, ez dakit bat ematek zozesateko dauken aktiei buruz? Eskuz. Ez, bale, bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak? Bale. Geundenok hau batez onartute. Bale, biharrengo puntue daukeu, herritarrak batzordeko EH Bildu taldearen kideen aldaketa. Bueno, EH Bildu taldiek eskauzun herritarrak batzordeko kidin aldaketi eskauzun, eta aldaketa hori, lehene plenotik pasauzilako zein izango zien batzordetako kidiek, onjake aldaketie daun, berrize plenoa dakarreu. Lehen ustailen 3ko plenun onartu zien, zein izango zien kidiek, eta indeben aldaketikin, dakarreu ona proposatze deu, EH Bildutik helduko litzezke Azier Altuna titular Jon Bastarrika bere ordezko, Ainara Goenaga titular Iraitz Otaino bere ordezko, eta Nagore Orbea titular Itziar Larrañaga bere ordezko. Orduan, aldaketa hauek webgunien aplikau eta batzarkidien artien informatzia. Hori da dakarreuna. Batematek, zehoz ezateko? Bai? Guk behasek proposatuko aldaketa eginez, eragozpenik ez dola epiniko. Ezkarrik asko Janire, Jose Joaquin? Guk bagutzek erabaki berko nola antolau, baina bai nahi genduna esan da, batzorke, deko landakaixek zinegotzi delegaueko izendun egizetia ulertze deula, baina bestik ez dixu sentido ondi bilatzen, da hola biliberra plenoti pasau erra eta zea, hoxek nik uste ekin txeko morua izin lehik eula. Irukide aurkeztu erraldi maitu behago jaingo ekide aurkeztu, batzorde hoxeta, eta nik uste hola funtzionatzeko eragozpenik ez lurkela onber. Eta, informaizu behar aldu hor baldimazako zinegotxia dana bialtzit ez da kostatzen, eta nik uste gintaldi erdixen igual hori aldatzi ez du bezi, baina urrungo gobernu eratzeagun igual, nik uste aztertzeko moru dala. Hola, ibiltzen jardun berrin, plenotik pasaute, zarrera eta nago honen ordez atorrela, eta hola jardun berrin, ez? Eta egit, itzengo dugu, baina hor soltatze, agiteko, urrungo gobernu eraketan, igual, buelta bat emateko boruen golitzekela. Ezkarrik asko, Jose Joaquin. Azier? Ez dakit araudi zikentzitzea ditu. Prozedura aldetik errestazun horiek egoteko aukeri baldin ondo baino bestela, tramite bada eta gure kasun behintzatu xe. Beste zer ez dako esateko. Bale, ez dakit jaura duzien nola egongoan. Orduan, beraz, idazkaxei eskatzizot behitzeko, zozeatiken nik ezautu ditutan, 3 agintalditan zein batzorde ongoien, batzorde hosek zekideko zauko juben, ezan itea, orduan, nahi dut pentsatzie nun baten idatzik egongoala batzorde informatibotako kidiek erozein zinegotzik izen leiken, kidiek izen dauen berdien zein izen berdeen, porque ulertu dut, Jose Joaquin, zuk hori ezatezula ez, erozein izetie eta danai bialtzie informazizue. Ez dakit hori posible dan, ala ez dan. Beraz, betuko deu eta aztertuko deu. Elkargunin uste daukeula estatututan ipinitek idik izenduna izen behar dela, eta hor aldatzire, geure esku da, estatutu aldatzire, baina, bestean eta nik informatzen jardun dutena behintzet, ez du matera eragozpenien golitzekeni, baina, bai, aztertu behar da ikusiko dugu, txengo dugu. Nik ez dakit ze informauzean, nun informauzean eta nola informauzean. Lehenengo aldixe da gai hori maigaineak arri dezuna, orduan, oinarte behin inok ez du ezerrezan, plenotik haue pasauen itun, inea hau batez pasauen itun, orduan, aztertukoa eta zeingoa, bale? Bozketa jarriko dugu, orduan. Aldeko bozkak, hau batez onartute. Bale. 3. puntue, daukeu, 2008ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin 102ko ordaintzarien igoera onartzea. Haure azkeneko urtitan
aigea ekartzen, eta, bueno, behin baino geixotan baite, depende estatu mailen ordainzarisek, langileen ordainzarisek, dakizuten bezala, estatuko aurrekontutan aurre ikustea, funtzionasun langileen soldatak zenbat iso leiken, eta bueno, pixket horren menpe gaude. Eta, bueno, ministrun kontseiluk ekainin onartuzun, 2008 zenbat igo leikezako ben langileei, eta baite, Jaurlaritzako gobernu kontseiluk uztailin berretxi eintzun baite, igoera hori, eta, gardoak arreuna da, garai hartan onartu zana, ez dala, 2% isotzie, urtarrien batetiken aurrea. Eta bestalde, baite aurre ikusteie, posible izen leikebe beste bi igoera gehigarri, 0,5%kuek, egon leikebenak KPIxe eta barne produktu gordinen gainien, baina, haueke eman aleiken, ala ez leiken, ministrun kontseiluk erabakiko, eta esek erabakitze benan ondoren, berrize udal batza ekartzeko morune ongo gineke. Orduan, hoxe da dakarreun irizpena, eta gero, urrungo puntue, aldizkari ofizialin argitaratzie, eta kontu hartzailetzai jakinera berri ematie. Bat ematek zauz ezateko? Baina nire? Markau. Soldatan igoeri beti da positiboa, así que gure aldetik arazik ez. Karrik asko, Jose Joaquin. Guk udal langileen ordainsaritzekin o soldataekin ez dugu inongo problema edukizekule, ez adostasun bakarrak politikukin dauzkeu, politikun soldataekin, eta hauek, hain handi batin zuzentzen gundia. Dana dala, 2008 eratu zenin zea udal gobernu ere usanin, politika isun soldatie, uneko oixe geiztie eskau gendun, eta, etzan nola onartu, eta, guk kontra bozkau gendun. Gaur, eixe da, hemen bozkatzen nahi gehan adala langilin soldatie, eta gurie, Jaurlaritzan isotzeanin, automatikoki isotzeala, o politikuna, ala isotzeala. Eta, ez gaur, ez txaku otzo guztu iritzen oire, guztua, eta pentsatzeu, hauena pleno batin bozka horro aldima, gurire, pleno batin bozkatzea ilitzekela txarra izango. Hartara, errexen aurrin, geure opinixu emateko beti eukigu gendu meintzet, eta hoxe, galditu nahi nizuke bestigi, ados aurreten ointagun bezala automatikoki isotzie, eo bestela, holaxe pleno batetik pasau, eta politikunare, denon hartin erabakitzie, eta ez automatikoki Jaurlaritzan isotzia. Guk aldaketa hori etxeko prest. Ezkerrik asko, Jose Joaquin. Asier? Hori ez dakit itxengo erantzungo gure iritzizea. Gai honi dagokizionez, guk azpimarra nahi genuen, igoera hau bizke dator Espainiko gobernu eta sindikatun hartin adostu zen akordizio batetik, hau da, 21. mendeko administrazio egoki baterako esparruen akordioan onartutekua, eta, Eusko Jaurlaritzak 2,5 igoeri adostu zuen, Euskal Sindikatuk bere garaxen desadostasuna azaldu zeben, igoera hori 2,5ko igoera hori txikixe ezala iritzita, batiz bat aurreko hamarkadako krisi finantzierun ondoren funtzionazio soldata kalkulatze belako 2,5 jaitsi zila eta soldata igoera hauek oso txikixe dela iruituta. Hala ere, gure iritziz, esan duen bezala funtzionazio baita ere igoera hori ondo ikuste dau, nahiz da txikixe izen, gu ondo ikuste dut eta gure bozki izkun aldeko izan. Ezkerrik asko, Asier. Jose Joaquin erantzunez. Etziok ekarri berri gairik ona. Tokatze ez tanine ataitek eta gaxe, nehat izan. Bere garaxen plenotik pasauan, gure soldatak bestinakin batea jungo zila, ezko Jaurlaritzak kuite zanin. Hori pasaute zioia plenotik. Nik horri berrezte buelta bat, nik etzuat emango gintzet. Gaurkue, funtzionazioatik itzeiki tokatzeuan. Baina, funtzionazionak gurikinen ahaztu itetuk, eta berrize ezandek, gure soldatakin hau ezagokala, eta oin ezago ez da, ados nola eguneratzeiene. Gure garaxen eman ginean esplikazizue, esanez, gure soldatak pixket Jaurlaritzako nibelakin daudela berdin dute, osea, eudelek ala berdin zeitulako,
eta logiko ikustezala, jaurlaritzakuk isotzi zineinien, gurieke neurri berdinin isotzen jutie. Eta hori, alazauke hau onartute, eta legealdia hasieran onartu ginean. Orduan horri, bueltaik ematie, ez bat ikusten, gaurko puntuan, funtzionasunatik itzeikie. Ados, hasier, zuk esan dakukin, hola, eman dezun relatu hori hola da, egixe da lotute gaudela. Osea, estadu mailan, espaldima isotzen, espaiu aukeraik ematen isotzeko, guk ezin ditu iso. Bai oten geana da, eta egixe da, EAE mailan komplemento osagarri batzuk badauzkeula, eta hosek jaurlaritzak onartzaitula, eta gu beti zaiote gala jaurlaritzak isotzeunan arabera. Sekule ez deu kuestionau, porque hau da gehien gue iso leikena, sekule ez deu kuestionau gutxi isotzi ere. Orduan, ahalbidetze joven bitertin jungo gea onartzen, baina ezkuk lotute dauzkeu langileen soldatak igotzeko gai horrekin, ez da duk ezate junan menpe gaudelako bere aurrekontutan da honan abera, eta ikustean ez aurrekontuik ez egon arrene, ministroen konseiuk erabaki batzuk hartzen baldin maiture, loteslik die, orduan, kasu hontan aplikatzea guez. Bai, Jose Joaquin. Bai, guk entenditzeu, ala bozkauzala, gobernu ere usanin, baina nik uste kontestuare, ez zala, oin beste kontestu bat izen lehiken iguela. Orduan aiginen bozkatzen, gobernu eraketie, eta orduan beste alderdi mateke erakutsizun, ez zaurela ados soldatakin. Oin, gobernu eraketatik hori etako gain duke, nik uste, erantzune eta zea beste zehoze izen lehikezula. Eta automatikoki han erabak izana, guretzat eta beste talde batzuntzat esatzen ez behintzet, soldata hondi dixe baldima hori automatiko gizotzie, etzako inundik inoa justu iruditzen, eta hoxe nahi duguk. Ez da baidatzie, eta aldatzie, aldatu baleike. Ez dakik hori itzen berko dugu. Mundu hontan uste dana dela posible, gauz bakarra ezik. Baina etzatena justue iruditzen, dek, hiri guztauetzaken gauz bateatik, bakoitzin pakete hartan zauelako eta pakete hartako puzketa hau etza gustatzen, eta hori nahi dut pakete hori aparte bozkatzie. Joder, garai hartan eratzi tokatzezan, eta eratzi tokatzeanin erabakidanak bate hartu berdie. Gustau, o ez gustau. Eta ala proposau zan, eta ni alkate bezala, nik proposamen oso bat einun. Eta nik proposamen hori ez deta aldauko. Momentu hontan ekarri deun aldaketik, momentu hontan dakarreuna da, soldata igoerie. Eta aurreko puntu ere, zauen erabakiarekin zea inde, lotute, baina taldik ezkaudulako, egin da, barru neukileikeen gauzeatiken, egin da, aparte jarri. Baina, karo, pusketaari guztau eltziekelako, pusketa horratiken bueltak ematen oin berrize, ez zitek normala iruditzen, urte terdi pasaudi hau erau genunetik, orduan, ezke, gustatzetzakun bakoitzin, zeigi egin berbaldin madeu horrekin bueltan, erabakixe hartu zanin, sekulestia bakauko, gustatze, haiketa lortu arte egin nahi dekena, ez da? Hola alda. Bueno, pues jazta, ez zitek iruditzen ala danik. Orduan, bozketa jartzei hau. Ez, ja eman dia repliki ere eta. Orduan, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, aho batez onartua. Laugarrengo puntue. Azkoitiko udala eta Ekiola energia sustapenak ezeleren arteko lankidetza hitzarmena onestea. Hau esango deu, hasiera eta abia puntu bat dala. Berri urretxuko udala gurekin jarri zan harremanetan, urretxun ekiola bat, urretxuko ekiola eraute daolako, eta, aukerie emate jube ekiola horren bazkide inalizeteko, kolaboradore behintzet eiteko, eta horrekin, naiz eta hau gabe ere gure askoitiko herritarrak ekiola horren parte izen leikebe, porque mateunez ekiola baten parte, 5 kilometron barruen baldima zaude izen leikezu parte, bai iruditzezakuna da, zailtasun handixek egon leikela herri bakoitzek bere ekiola bat montatzeko, porque, kooperatibi montatzie da gauze bat, baina gero bestie da nundik sortzean ekiola horren energitxe sortzeko leku eukitzie eta abar, eta masa kritiko bat eber da ekiolako familiko purue bete alizetekota, orduan, urretxukuk aukeri eman ziuen behasen ekiolan parte izeteko. Orduan, honekin pixket
azirie ematexo, bazkide izen da ekiola hortakue, eta bueno, onja urrengo pauzuek, jungo geha behauekin adosten, BH-ek ekainino azizien pixket sozializatzen herritarran inguruen, horko kide eiteko eta abar, guri ointokauko zaku BH-ekin adostu, eta amene herritarrai informazioa zabaldu, eta ekiola ontako parte izen nahi du nahi, aukeri eman behintzet parte izeteko. Iruitzezat, guk hau onartute, aigeala, komunidade energetiko baten aldeko apostu bat egin egia, naiz da askoekin ez izen, urretxun izen, baina, herritarrake animatzeko eta, udala beti barrunda honin, eta udala atzetik sustatzen da honien, errexo da baie, informazio bulegu jarri eta abar, herritarrake errexo animatzie, udalan bultzaizuik gabe. Baina, hoxe da dakarreuna. Orduan, hemen ekiana da, hitzarmen hori sinatzeko, hitzarmena onartu, eta bestalde, hitzarmen hori sinau, eta bertan dokumentuk sinatzeko, niri ematezat, potestadi esango deu, gauze hoxek einalizeteko. Ez dakit, bat ematek, zeuzateko, baina nire. Jakina da gure taldetik energia berriztagarriak babesten ditugula. Eta horregatik, herritarrek energia berriztagarriak sustatzen dituzten ekimenen parte hartzearen alde gaude, ekiola adibide. Horrek ez du esan nahi, beste ekimenik babesten ez ditugunik. Eta uste dugu, udal honek ekiolan parte hartzeaz gain, gure udalerrian energia komunitatea sortzeko lehen urratsak eman behar dituela. Eskerrik asko, Janire, Jose Joakin. Uztaila behatzen kreanekin, hau da Mondragon kooperatibako enpresa batekin eta Urretxuko alkatin eukien duen bileria, eta pare bat kontutxo egitun guk aklaratzeko, eta eukien duen aklaratzeko argitzeko bentzet betia. Komerzializa hori ez jakien duen zeintzan seguru, eta gadetu gendun, da zantziun ekiluz izango zela, Repsolen komerzializadore bat, eta, hola zati izen bertzun, eta, hitzarmenin hola zauela, eta gainera prezio hona zaukoela, eta, merkaturatze bukaeran 5 euro goxo soilik horratze zebela, eta, hitzarmenin hola zauela epinite, eta gainera 2 urten egon bertzala, baina gero handik aurrea kooperatibako kidik eta erabakiko balebe, beste komerzializadore bat hartzie posibilian golitzekela. Bestalde, zan gizun, krean enpresa horrek, esan duguna leheno Mondragon korporatibako enpresa horrek, haberren bat meraltzitun, seguruk, zeak estixuk, tramitik eta zeak, mantenimentua, eta zantzen, baietz, BH-ek ardurako zila horretaz, 5 urte iraungo lukuen bitxertin ekiola honek, eta, dana dala, han kideek esanak, 29 megabatio, osea, 29 euro megabatio ordue kobrako zebela, eta, neko prezio erokixe iritsu zikun, eta prezio hortan, hau dana sartute egongo zala. Guk beste eragozpen handik ez dixu ikusi, ekiola hau bete lan eskonbrera baten gaine jungoa, ez ditu lurzoru emankorrik eta tapauko, hori azpedixen niko arazo uste duki dela horrekin, horra apuntatzean buru jabeitza sustatzea bultzako gula pentsatzeu, eta, horren aparte ez dixu beste eragozpenik ikusten. Horago ekiola bati aurrea baietza ematia, ez du nahi izan, baite beste ekimen batzun aurka gaurenik, tailetuko plakan alde gaurelare ez da bate dudeik, proposamen oso nahi irutzea gure bire, eta horren alde zergatan obarixek ematen, eta jendi informatzen, jarraituko gula, eta udanan alde gaurela. Eskerrik asko, Jose Joakin. Asier? Esan dezute bezala, Urretxuko alkatin eskutik ezagutu genuen, proiektu honen berri, ekiola Urretxu, eta, ekiolako proiektu ezberdin daude, Azpeitin badago, Arrasaten, Zumaxen, beste toki batzutan, eta ikustea edatzen nahi dela zentzu hortan. Eta gu behintzat, askotiarrei proiektuen ezagutzie zabaldu eta kooperatiba energetiko bat izateko aukeri eskaintzi garrantzitsu iruditzen zaigu, uste hori dela eman berreko urratsak.
Eta, proiektu hau bestin arrazoiek bain badi ez, batetik trantsizio energetikun norabidin, energi berriztagarrien erabilera bultzatzea, eredu jasangarrisek bultzatzea, energi kudeak eta lokala eta komunitaixuk, ikuste dugu, eta datu kala balatze burujabetza energetikotik ondik oso urrutik gaudela eta berrezko ala olako urratzak ematia, dependentzia energetiko hori murrizteko. Bestetiken klima aldaketan aurkako borrokako estrategia ezala ikustea baita, eta askotiko udalak edo klima eta energi plana onartuta daukenez, bestelako abiadura bat emateko planan implementazioa garrantzitsu ikuste dugu. Eta hori, bestetik ekiola proiektu, hori, 2008ko aurrekontutan baita kotxe elektrikun kargana onartu genuen, eta uste dugu baita ere, batak bestikin batea baita, bere osotasunin trantsizio energetikoen urratzei irantzute xola, eta bukatzeko proiektu kooperatiba dela, lokala eta filosofi egokisi ikuste xo, eta zentzu hortan askotiarrak informau eta proiektun parte hartzeko bidatu nahi. Eskerrik asko, Asier. Bai, janire ados, honek ez dizkoatik izten, hau da pauso bat. Beste komunidade mota batzuk sortu leiken, ez leiken sortu, aurrego ikusiko dugu eta aztertuko dugu, nun sortu leiken eta nolakuk sortu leiken, ez da. Hor, bere garaxen neinde dago, udaletxin azterketie, udal eraikinetako plakak jartzeko, eta, de hecho, ja proiektu ere inde badao, ikastolako teiatun plakak badaudelen, baino askoz gexo jarri alizeteko. Pendiente dauia lizitazioa ateatzeko. Ordu, bai, dane erikite gaudela, berdine esan du Jose Joakinek, iruditzen Jose Joakin abentura eusela datu gehitxo ematea, hor prezitxuk eta danak esan dituzu, ez da gehitxo danak iruditzen kooperatibiei tokatze zaizkola esatie, kooperatibik gurekin bileran zantzu batzuk eman dizku, bi bilera informale inditeu, nahet esan behauekin pixket proiektu hau nundik dijun jakin alizeteko, por supuesto, que hau martxan eta sozializagun berbaldin badeu bilera iriki bat oso hauerkoala, behasek izen goie ondona emango juenak esplikazizuk zehati daukeben komertzialodora bat, zehati daukeben beste bat, zer nahi duen izetie, ze ekartzen kooperatibako kide izetie, ez izetie, nik ez da, megabatixuk gain bestin ertengo, ala ez du nertengo, datu hosek bilera informal batin emandako datuk die, eta iruitzezat hola abenturatzie ezatea, badiela, zea batzuk piztie, batzu igual, ez dakit, aurre ikuspen batzuk ekie, gero realmente ez dakiunin ez da nola bukaukoan. Hemen garbi daukeuna da, nik uste guk honekin eke deuna da, ekiolako apostu bat eke deula. Azkoitiko udalai ez dixo honek inungo onuraik sortzen eta ez da konpromisoik eskatzen. Bakarriken geuk hartze duen konpromisu da, herritarrak amengo kide elizateko, guk akuilu lan bat egingo deula. Baina nolako izen berdun kooperatibik eta ze baldintza eukiko itun eta ezar, kooperatiba hortako kidiek erabakiko be. Momentu hontan sortuta dao kooperatiba hori, baina dao sortuta, proiektu eia Europako diru laguntza batzukin, aurre eman bertzalako eta inbertzitsuketare ja martxan jarritxe duzkebelako, baina hondiken herritarrai ezerre sozializatzeke dao, hemen askoikin behintzet, ez? Orduan, sozializatzi tokatzeanin emangoa eman berdan informazizue. Nik honekin nahi nuna zan, nik esan detena, ez dela, pistoletazo de salida bezala, guke eke dugu apostu honekin, zierrek esan ditu nahin bat, arrazoien gatik. Hortik aurre, hainbeste xietazun, bakoitze libre da nahi duna esateko, eta, baina, hor geldiko ye. Audio gian, bai. Ezan. Ez, gure opinitxu mateko eta gure bai esku, ez esku ozea mateko, datu hau dauzkegu, eta datu hauen arabera, gure boskie eman deula, hori nahi gendun esan bakarrik. Ez, beste erabateko datuko beste geuse batzu izango baliz, igual ez zango gendun, baina boska bai esku eman deula, aurretxeatik, oin esan dituten geuse hau batik. Azko enberra baten gainin da hola, eta predixue holaku izango zela gutxora bera eta ondo iruditzako, eta horxen arabera, gure bai esku emate dula. Bestela, bai oez, zauzen arabera markoa ez, da horratik esplikatzen nahi nitu nik gauzea gudanak, zehatik ematen gure bai esku. Kasu hortan, nire minipuntua zierri emango xot.
porque iruditzezat argumenta oindula, zeatiken dauden alde, baina inbeste xeetasun eman gabe proiektu nundin orakunak. Eta ez ziten iruditzen momentu hau danik proiektu inguruko hainbeste xeetasun eman alizeteko. Zimaz. Bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Bosgarrengo puntu daukeu, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko Zubiarro Elkargune Institutoko bi zenbakidun espedientearen onespena. Kreditu aldaketa badakarreu, elkargunekue da, kasu hontan, eta 57.000 eta 500 euroko kreditu aldaketa bat da, gerakine ibiliez, eta hiru partida gehitzeko, hiru partida bi berri, ez, geizkia iniz, bi gehitzeko eta partida berri bat sortzeko izango litzezke. Alde batetik dauzkeu, 7.000 eta 500 euro ikastetxetako igerik eta kanpainak etxeko ematean diru laguntzie, ikastetxeei ematezako bena, 7.000 eta 500 euro, aurrekontutan 15.000 euro jarri zien, eta ikustea ez gehala iatzen, emateunez, lehengo urteko partide bat aurteen zein dalako, aurteen faktura udalako, orduan, ez gehala iatzen. Eta gero bestalde, beste bi partida inbertsiotakuek, zazkibaloi kanastak erosteko, kantxan jartzeko, instalakuntzak etxeko 15.000 euro jarri genitun lehenengo kreditu aldaketan, ez dakit noiz intzala, da oin beste 15 jartzi izango litzeke, horrakatz bat euki genuen, aurrekontu ezkauzanin, nahi deu kantxan zazkibaloi kantxa bat dao, esango deu gradan paralelo, eta nahi die, kontraeran beste bi kantxa sortu, entrenamentuketa ena alizeteko. Eta hortako, laukan azta erosi berdie, bi paretan jarriko jenak, eta beste bi gotxi jetxiko jenak. Aurrekontuek eskauzienien, pentsauzan, bi kanpoko laukan aztan aurrekontu ezala geuke genuna, baina justu zan kantxa batekue bakarriken. Orduan, ikustea doblire ez da ber, baina desentez geixo berkoala, eta orduan, 15.000 euro geixo jartzi aurre ikuste deu, hori bisek jarri alizeteko. Eta hirugarrena, partida berri bat sortze deu, eta 5.000 eurokin, kantxie tela batzukin, olona batzukin, banau ikea, erabilierie batea eman alizeteko, gertatzeana da, azpaldikiken, hoxetako lona bat izurraute dao, eta orduan ezin da, hiru zatiken egin kantxie, baizik eta birin ikea gaur egunien, eta lona hori konpontzie ezkau da, kantxiei etekin gexo atatzeko erabilera aldetiken, eta orduan, hortako eta 5.000 euro jartzeie. Orduan guztire, 7.000 eta 500 euro. Batematek, zauz ezateko, nire. Azkenin, esan dezun bezala, partida hauek elkarguneko hobekuntzetako die, eta gure aldetik arazoik ez da honez, ados. Ezkarrik asko, nire, Jose Joaquin. Zego esan dezun ahaztu mezi errepikatzik, gurire pizketxo kante irutu zigun bi zazki, bi jesu kanasta eskatzi lau eskabarri, baina bestean egin ados. Ezkarrik asko, Jose Joaquin, bale. Orduan, aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Bale. Seigarrengo puntue daukeu, Azkoitiko udalaren 2023-2025 diru laguntzen plan estrategikoaren 2024ko ekitaldiko hirugarren aldaketaren onespena. Diru laguntzak eman alizeteko plan estrategiko bat onartute uki berda, eta emateien diru laguntza danak plan estrategikun eonin berdebe. Orduan, hemen topau gea, ontxe bi diru laguntza eskaerak zartu die, ikusi da, ematie pentsau da, eta eman alizeteko plan estrategikue aldau berra dao, bi lerro berri sortuz. Orduan, 6. eta 7. puntue bisek batea datoz, porque lehenengo 6. da plan estrategiko aldatzie, eta 7. da diru partidak sortzie diru hosek eman alizeteko. Eta, dien bi diru laguntzak di alde batetiken 1.800 euro duatloiko taldiei emango zaizkona, Azkoitia Azpeitia erronka bat urrireko aurre ikustealako proebie burutzie,
eta bestie 1.500 euro Azkoitri triatoi taldiei emango zaizkonak, kidiek batzuk munduko txapelketa, Ironman munduko txapelketa dijustelako. Orduan, kasu honetan da, lehenengo plan estrategikun aldaketie, bi lerro hauek sortzeko, eta gero betikuk, ezta? Plataforman jarri, aldizkaire eman, udaletxeko webgunin publikatzi ere, irizpenien dator. Batematek, zauz esateko? Bai, Anire? Bai, guk esan, 2 puntutan alde bozkauko duela, eta, sorte hono opa dixeula Azkoitia Azpeiti erronkan parte hartuko benai, eta Ironmanea dijusten nahi. Ezkarrik asko, Janire. Jose Joaquin? Bai, gu herritarrak batzordin aurkeztu zizkunin bisek ala bisek ekimen politiek irutxu zizkun, eta, txartau erbaldin mai beti bezala zean, plan estrategikun, gure bai esku, eukiko ustela. Ezkarrik asko, Asier? Bai, zer ez esateko bakarrik, bai esku motako dela. Bale. Orduan, aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Bale. Eta zazpiarrera lehen esan detan bezala, kreditu transferentzi bidez, kredituak aldatzeko 8 zenbakidun espedientearen onespena. Sortzeien 2 partidak esan ditut zein dien, eta horrako, kasu honetan kreditu transferentzi bada, eta noundikatako dugu hauentzako dirue, hainbat kirol jarduera partidie, ekia lehiaketa bidez, kirol erakundei diru laguntzak partidie, lehiaketa bidez emateien diru laguntzan partidie da, lehiaketa nahi du esan, deialdixe irikitzea eta aurkezteieran hartin ematea. Orduan, deialdi hori itxike dao, eta hor dirotxo bat sobrauzan, eta hortiken, sobrauteko hortatiken, beste 2 hauek sortu ingoie. Orduan, 3.300 gutxitukoa kirol erakundei diru laguntzak, eta sortukoie, lehen esan ditutan, 2 partide hauek, Duatroi Azkoitia Azpeitia erronka 1.800 eta Azkoitri Ironman munduko txapelketa 1.500. Janire, ez, Jose Joaquin, bai? Aurreko puntuen esan dugu, baina, bisek ekimen politia irutze eskula, Azkoitia Azpeitiko Duatroi erronka hori urte mordu etxeke, mila goratzen ez neure politia izitezala, eta gane mordu biltzezala, eta, bi Azkoitiar zailkatzire Ironman munduko txapelketa hortara handixe da, eta, diruz etzagu asko irutzen, eta, bai ez bozkako gula, eta, sorteik honena, eta, emaitza politia lortzen joen. Ezkarrik asko Jose Joaquin, Asier, ez, bale. Orduan, bozketa jarriko deu, aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Bale. 8. puntue daukeu, behin betiko onespenen berri ematea. Kasu hontan, daukeu, 2008ko ustailaren 30 udalbatzak onartuta eta alegaziorik egon ez denez, behin betiko onartzie, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko 3 zenbakidun espedientie. Hori onartute gelditzea. 9. puntue aurrekontuari buruzko informazioa, eta hori hilero bezala bialdu satzute, kasu hontan datie, irailak 20ko datikin bialdu zaitzute bai gaztutako eta bai zarreratako kapitulo danak behoxen evoluzizue zein dan, zenbata ikean egikaritzen, erozein zalantza galdetu, kontu hartzaietzen, bestela neuri, eta azkenea pasatzege, azken puntua, 10. puntua, galderreguak, ez daki bat ematek zoze dauken ezateko? Ez? Bale, orduan, 6 eta 30 dinien, bukatutzat emate deu gaurko ohiko bilkura. Ezkarrik asko.